Kaixo, ikusentzuleok, ondo etorri harira saiora, emakumen eta gizonen arteko berdintasuna edo berdintasunik eza, indarkeria matxista, talde feministak, emakunde erakundia hori etxeek izango ditugu gaur berbetagai, izan ere, ba, gurekin daukagu, Izaskun Landaida emakundeko zuzendaritza. Izaskun Landaida, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Bueno, emakumen kontrako sexu erasuak, indarkeria, tratu txarkasuak, olakoak, gero eta sarrixau, ez, entzuten ditugu eta ikusten ditugu gure edabideetan. Ez da izergati dan hori, zein dan arrazoia. Alakoak ugaritu egin dielako, ala ja, bueno, beste jarrera bat daukagulako eta ohitxoa ugarelako olakoak, olakoen berri emotera. Bai, uste dut gaia aztertzerakoan ba, perspektiba gaz egin behar dugula, ez da. Argi euki behar dugu ba, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, ez da. Eta duela 20 urte, ba, gai hau arlo pribatuko gai bat zala, eta hor konpontzen edo hor ematen zen zerbait, ez da. Eta bueno, urteak pasa ala, eta izugarrizko lanaren ondoren, bai mugimendu feminista, hainbat elkarte, entitate, instituzioen aldeko lanari esker, bueno, ba, uste dut hor aldaketa bat gertatu dela, orain arazo publiko bat izatera pasatu da, hori oso garrantzitsua da, eta bide horretatik jarraitu behar dugu argi dago, ez da, egia da, tolerantzia zero puntu horretara heltzeko oraindik bidea dagula, dagoela egiteko, baina hori ba, izugarrizko garrantziak du, ez, aldaketa horrek, eta horretan jarraitu behar dugu, eta argi dagoena, ba, sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoen neurrian, ba, bueno, erasotuak diren emakumeak ba, errazago dute bueno, ba, salaketa jartzeko, zeren eta bueno, ba, nabaritzen dute ba, ulertuak izango direla, ba, instituzionaldetik zerbitzuak eta erantzuna emateko hainbat bueno, ba, ba, aukera daudela. Bueno, oso garrantzitsua da gizarteak gai honen inguruan ematen dauen ba, erantzuna, gizartearen jarrera aktiboa emakume hauei ere ba, bidea errazteko, ez da? Kontzientzia kontua da, baina norbait pentsauleike, eta seguruena okerreongoa, ez dakigu, ez dakite zeuk ze irakurketa itxen dozun, balen esan dutena, ez, edabidetan eta isa egune daukagu, eta, bueno, sensazioa moleike, jo, egualdu indi, holako kasuak, ala, datuak beste gauzat erakusten dabe. Askotan zaila da, ez da, bueno, ba, ba, erantzun egoki bat ematea, baina argi dagoena da, gero eta gehiago salatzen dela, sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoelako, eta errazago ulertzen dugulako, non ematen dan giza eskubideen urraketa bat, non ematen dan emakumeen kontrako indarkeria, gaiari buruz, ba, berba egiten dalako, argi dagoelako ez beti ez dela, horren aurrean bueno, ba, ba, egoerak salatu behar direla, eta horrek laguntzen du, egoera eta bueno, ematen direzen kasuak azaleratzeko. Hori da ere gure, gure helburua eta gure lana, ez, alde batetik egiten den lan guztiarekin ekiditzea horrelako kasuak, baina azaleratzea ere da beste helburuetako bat, zen eta badakigu ba, badaudela kasuak izkutuan daudenak, ez, eta horrezegatik oso garrantzitsua da bai erakunden artetik, baina bai gizarte osoaren aldetik bueno, ba, babesa ematea erasotuak diren eta egoera horretatik irtetzeko bueno, ba, pausoa eman duten emakume hoiei, ez da? Ze, nazioarteko ikerketa bat epesaten dago, ez, emakumeen aurka izaten dien indarkeria kasu guztietatik edo irutik bi bakarrik zera, ez? Irutik bi ez direla salatzen, bakarra salatzen dela. Bai, esan do dana, ez, egiturazko arazo bat dago, emakumeen kontrako indarkeria berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena da, ez da? Eta erroan, berdintasun eza dago, orduan berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitu behar dugu emakumeen kontrako bueno, indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko, eta hori zoritzarrez ba, gaubetik egunera ezin da aldatu, balioen inguruan mugitzen ari gara, balio aldaketa behar beharrezkoa, oraindik egia da, aldaketak egon direla, ez, gure, bueno, bazakita, mama edo amen
egoerara bagoazen, ba ikusten dugu, bueno, aldaketak, ikusten dugu aldaketak eman direla, ez? Baina oraindik androzentrikoa den gizarte baten gaude, oraindik asko faltetan da benetako berdintasuna lortzeko, eta hori guzti hori da aldatu behar duguna, emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko. Eta esan dodan bezala, zoritzarrez hau ezin da gaubetik egunera aldatu, eta aldaketa hori, eraldaketa hori lortu alizateko, ba, funtzeskoa, ezinbestekoa da gizarte osoaren implikazioa eta jarrera aktiboa, ez da? Bide horretan jarritzeko eta jarrera aktiboa aipatu duzunez, zenbateraino da deigarria bada eta zenbateraino da garrantzitsua daukan oihartzunagatik esaten dut, ba, Hollywooden, ez? Emakumeen kontrako ustezko sexu eraso edo indarkeria matxista kasuak apurka-apurka salatzen eta agerixan usten hasi diela, ez? Bai, oso garrantzitsua da, ez da, egoera horiek azaleratzea, alde batetik, bueno, ba, gaiaren inguruan edo gaiak duen larritasuna argi ikusteko, danok ikus dezagun, eta beste alde batetik uste dut funtzeskoa dela emakumeen ahotsak entzutea eta sinesgarritasuna ematea, eta kasu hauetan ere ikus dezakegu zelan, naiz eta egoera batzuk duela urte asko pasa, bueno, ba, norberak barneratu behar dauen egoera bat da eta momentu egokia bilatu bueno, ba, salatzeko, ez? Eta zenbat eta babes gehiago lortu, bueno, ba, aukera gehiago dago egoera horretan dauden emakumeak, ba, euren egoera salatzeko, profesionalen esku jartzeko, horrezegatik oso garrantzitsua da, bueno, ba, horrelako salaketak egiten direnean, ba, gizartearen aldetik edo instituzion aldetik eta elkarten aldetik, ba, ematen den erantzun hori. Emakume horiek, pauso ematen duten emakume horiek erreferenteak dira beste emakume batzuentzako, eta hori da nahi duguna, ez? Egoera horretan dauden emakumeak, ba, pausoa ematea, eta esan dodan bezala, ba, profesionalen esku utzi euren kasua, ibilbide bat bilatzeko irteera bat aurki dezaten, zeren eta egoerak ba, oso desberdinak dira, emakume bakoitza mundu bat da, baina oso garrantzitsua, ez? Horrelako mezuak luzatzea eta erantzure egokia. Bai, testu inguru horretan kontrapuntu moduan hartu geinke Frantzian, ez? Hainbat emakumezko, ba, zera, ez, intelektualek eta sinatutako agiri hori feministen puristanismoaren inguruan, ez? Kakotxen artian. Bueno, nik hor argi utziko neuke emakumeen kontrako indarkeria salatzea, giza eskubideen urrak eta salatzeak ez duela ezer ikusirik puritanismoarekin, ez? Nik uste dut guztiz, osea, erantzunkizunez jokatzea dela emakumeen kontrako indarkeria ematen den bakoitzean salatzea, giza eskubide baten urraketan aurrean gaude eta hori ezin dugu ba, normaltzat hartu, ez da? Indarkeria matxista ez da gizarte klasien kontua, sektore guztietan ikusi dugu, ez? Hollywoodeko kasua, edo zein arlo horretan gertatzen den kontua da. Bai, esan dodan bezala egiturazko arazo bat da, neurri desberdinak hartu behar dira erantzun egoki bat eman izateko, emateko, erroan berdintasuneza dagoela argi auki behar dugu, eta horrelako egoerak, ba, ba, edabideen bitartez, edo gure inguruko egoerak esatuta, bueno, ba, ikus dezakegu, ba, ba, bueno, edo zein tokitan eman alden zerbait dala, ez? Horrezegatik, bueno, ba, garrantzitsua da, lanean jarraitzea, sensibilizazio, kontzientziazio, eta nik uste dut funtzeskoa dela, ba, gizartearen implikazio aktiboa eta jarrera aktiboa. Bueno, 1988, 1988 sortu zen Emakunde, 50 urte beteko ditu aurten. Ez zer ospakizunik edo, bueno, gertu daukazuen edo... Bueno, zerbait zumea, baina bai, uste dut ospatzeko moduko data dela, ez da. Esan dozun bezala, 50 urte bete dira, Emakunde sortu zenetik, uste dut, bueno, ba, mugimendu feministaren bultzadari esker baita ere,
bueno, ba, gobernuak erabaki zuen institutua martxan jartzea. Gainera kokatu zuen uste dut toki estrategiko batean, lehendakaritzan. Eta bueno, horrek eta estruktura hori mantentzeak uste dut funtsezkoa izan dela 30 urteko ibilbide honetan, eta bueno, ba, argi dago aurrera pausoak lortu direla gizartearen. Gaur egun gizartea berdintzuagoa da, alde horretatik emakumezkoen artean. Esan behar dugula, ba, pausoak eman direla, aurrera egin dugula, gizartearen inplikazioa behar beharrezkoa dela. Gauza, zehaz bati begiratuz gero, zertan igarriko zeinuke aldaketa? Bueno, ba, nik adibidez, ba, esaterako eta orain indarkeriaren inguruan berba egiten ari gara, ez da, ba, lehen esan dodan bezala, hau duela 15 hogei urte arlo pribatuko gai bat zan, esan inor kalera ateratzen, hau salatzen, edabideen aldetik ere, bueno, ba, ez dakit, tratamendua beste batekoa zan. Uste dut, bueno, ba, arlo desberdinetatik nabaritu dezakegula aldaketak egon direla, hor adibidez badago, ba, duela gutxi aurkeztu dugun berdintasunerako legearen ebaluazioa, dakizuenez 2005ean onartu zen legea, 10 urte ondoren ebaluazio bat egin dugu, eta horren ondorioz ba, ikusi dugu gizartea gero eta sensibilizatuagoa dagoela, eta horrek ere bueno, ba, exigenteago bihurtzen du gure, bueno, gure gizartea, ez? Eta hori, bueno, nik uste dut, bueno, ba, gizartea ere heldua dagoela gai hauetan, esan bezala, naiz eta oraindik, ba, asko egiteko egon, eta nik uste dut bai arrisku bat dagoela, ez? Berdintasuna lortu dugularen ideia faltsua, ez? Askotan uste dugu edo arlo batzuetatik uste dute ja, bueno, ba, berdintasuna ja da lortuta dagoela, eta benetan hori arrisku bat da, ez? Uste dut atzera egiteko arriskuak hor beti daudela, eta bueno, ba, implikazioa eta konpromisoa bueno, ba, beti hor egon behar dela, ez? Aurrera egin alizateko. Iruitze gatzu gaur gaurkoz, ez dakit, eskubide eta aukera berdinak dauzkela gizonezko batek, emakumezko batek, debago jenian esate baterako, ez dakit, ez? Arlo profesionalian aurrera egiteko, bueno, bere helburuak lortzeko. Ez dut zehatz mehatz ezagutzen de bagoienako emakume eta gizonen egoera, baina bai, egiten badugun Euskal Herrian ematen den egoeraren irakurketa, ba, hemen ere, ba, edo mundu mailan, edo nik uste dut, ba, hemen ere antzekoa izango dela, ez? Egia da aldaketak egon direla, emakumeen presentzia gero eta handiagoa dela lan munduan, baina oraindik bueno, ba, hor dauden arazo batzuk ba, daudela esan behar da, ez? Soldata arrakala errealitate bat da, emakumeak batez ere dira zatikako kontratuak dituztenak, normalean zaintza lanetaz barduratzen direlako, eta lana eta etxeko lanak uztartu alizateko horrelako bueno, ba, lanak aukeratu edo behar dituzte, gero kontratu barik lan egiten dituzten pertsonak gehienak emakumeak dira, osea, egoera hori errealitate bata, eta horren aurrean nik bai azpimarratu nahiko nukena da, bueno, ba, enpresak, badaudela enpresa batzuk berdintasunaren alde lan egiteko prest, hau helburu estrategiko bat bezala hartu dute. Honek suposatzen du bueno, ba, euren enpresak beste era batera antolatzeko konpromisoa hartu dutela, eta horren ondorioz, ba, talentua ba, bertan mantentzea lortu dute, emaitzak enpresan ba, hobeagoak dira, eta zentzu horretan, bueno, ba, guk diru laguntza batzuk ematen dugu, batez ere 250 langile baino gutxiago dituzten enpresei, ba, diagnosiak egiteko, berdintasun planak egiteko, eta ematen diren egoera hauen aurrean, bueno, ba, soluzioak bilatzeko, ez? Eta bueno, ba, pozik daude, diru laguntza horietaz aparte badaude ba, 100 enpresa inguru Euskadi mailan, baia ziurtagiri bat dutenak, berdintasunaren alde lan egiteko konpromiso bat, euren arteko sare bat ere osatzen ari gara, uste dut, badagoela bidea egiteko, baina oso importantea dela baita ere ikustaraztea
badaudela berdintasunaren aldeko apostu sendo bat egin dituzten enpresak, eta horiek erreferente izan behar dira beste batzuentzat, eta gai hauek ez dira bakarrik justizia sozialeko edo justizia sozialari edo eskubidei, emakumeen eskubidei erantzuteko zerbait, baizik eta ekonomiagaz ere guztiz lotuta daude, ez? Eta hau ez dugu guk Berdintasun institutuetatik esaten, ez? Bakarrik ekonomia arlotik hainbat ikerketa eginda daude, eta hor argi da garbi azpimarratzen da emakumeen talentu guztia aprobetsatuz eta berdintasunaren alde enpresetan eginda hainbat bilioi euro lortzeko Europako ekonomian gehitzeko aukera dugula, ez? Beraz, uste dut bikaintasunarekin guztiz lotuta dagoela enpresetan berdintasunaren alde lan egitea, ez da? Bueno, emakumen eta gizon arteko berdintasuna lortzeko ezinbestekoa da, gizonezkoen implikazioa, ez? Hau eta hamar urte honetan eta ze jarrera eduki dugu gizonok, ez? Hau da, ze zenbateraino implikatu gara, edo zenbateraino importanti izan da eman dien urratsak emoteko. Bueno, nik uste dut gero eta implikazio gehiago dagoela, egia da, oraindik asko dagoela egiteko, eta esan den bezala, danon gizartea osatzen dugun pertsona guztion emakume eta gizonen implikazioa behar beharrezkoa dela aurrera egiteko, ez da? Eusun mutan gizonduz be programa abiatu zenuen, 2007-an, eta gizera erantzun eukida be, helburuak lortzen behar duen. Duela gutxi ebaluazioa egin dugu, egia da gero 5.000 gizon inguru pasatu dira formakuntzatik, programaren helburu nagusia da, hori formakuntza, berdintasunaren aldeko formakuntza zabaldu, batez ere gizonen artean, berdintasunaren aldeko jarrera aktibo bat auki dezaten, eta emakumeen kontrako... Nire interesabizte, formakuntza saio horrek? Bueno, formakuntza saio horiek emakundera eskaera egiten da, eta gero egokitzen gara, dagoen taldea egokitzen da, egiten diren eskakizuneetara, eta batxutan enpresetara joaten gara, beste batxutan udalerrietara, eta nik uste dut, eta gainera Istanbuleko etxarmenak, dakizuen ez, Europa mailan dagoen tresna, ez dakit aurreratuenetako bat, edo emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko, hor ere argia aipatzen da, prebentzioan, lan egin behar dela, emakumei erantzun egokia ematen, erasotzailei erasotzailen presioa edo koordinazioan ere, baina hor argia azpimarratzen da, sensibilizazioan egin behar den lana, eta batez ere gizon eta emakume parkatu eta mutikoekin, ez? Orduan, bide horretatik gabiz lanean, gizondu zen programaren barruan, eta gero eta eskaera gehiago dekoguz, eta esan bezala funtzezkoa da gizarte osoaren implikazioa, ez? Azken finean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde, benetako berdintasunaren alde lanean gabiltza, ez? Emakundek berak esan dako kontua da, ez? Emakumeak lan munduan askoz be indartsuago murgildu diela, gizonak, ez dakit, ugalketaren moan edo etxeko lanetan eta murgildu garena baino. Bai, hori... Zergati da hori. Bueno, hor urtero egiten dugu txosten batzuk, zifrak edo txostena du izena, eta horra aipatzen dira baselan datuak horrela dira, nahiz eta hor ere aldaketa batzuk egon. Egia da, historikoki emakumea arduratu dela zaintza lanetaz, eta erraz azaltzeko zaintza lanei ez jakie duten balioa eman, nahiz eta funtzeskoak izan, zaintza lan guzti horiek gizarte bat aurrera joateko, egia da zaintza lan horiei ez dakiela behar duten edo duten garrantzia ematen. Bestalde batetik, lan produktiboari bai, ez? Eta hor daude bi arlo horiek, ez? Balioaren aldetik edo ez daki balio berbera ematen, eta zentzu horretan oraindik bidea dago hori zaintza lan horiei balioa duten balioa emateko erdian kokatzeko gure gizarteak aurrera egin ahal izateko behar den bezala. Balio kontua, kultura kontua, baina horretaz aparte
ez dakit, erakundetatik eta bultzatu leizke beste politika jakin batzuk, bai, hori errazteko. Bai, bai, eta bueno, iparraldeko ba, herrialdetan ikusi doguz, baselan, eta hainbat okitat, bueno, baselan beste motatako neurriak martxan jarri dira adibidez, ba, ikusi da urteak pasa direla, eta oraindik ba, naiz eta horre ere aldaketak egon, eta ba, zorionez, ba, gero eta gizon gehiago ikusi ba, zaintza lanetaz arduratzen, edo etzeko lanetaz, baina errealitatea da eta estatistikak esaten dute, ba, baimenak, ba, emakumeak direla, nagusi, hartzen dituztenak, edo esedentziak, eta barrez. Orduan, bueno, ba, beste motatako neurriak planteatu behar dira, bueno, ba, zaintza lan horiek ba, erantzukizunez ba, aurrera eramateko, ez? Eta adibidez, bueno, ba, baimenak, zaintzarako baimenak, pertsonalak izatea, banatu ez izanak, bueno, ba, gauza guzti horiek ikusi dugu zelan iparraldeko herrialdeetan ba, lagungarriak izan dira, jarrera hauek aldatzeko, ez? Kontuan izan da hori ba, egiturazko arazo bat dela, ezin dela gaubetik egunera aldatu, baina horrelako neurriak egia da bueno, lagungarriak izan direla, ez? Eta alde batetik dago ba, bikoten arteko konpromisoa, zaintza lanak erantzunkizunez bueno, ba, atenditzeko, ez da? Beste alde batetik, enpresak ere, enpresetan ere, bueno, ba, hausnarketa sakon bat egin behar da gai honi buruz, konpromiso hori behin hartuta, ba, lana eta zaintza uztartu alizateko, ba, hainbat tresna planteatzeko, eta beste alde batetik, ba, zerbitzuak ere, ba, funtsezkoak dira, ez? Aldaketa edo eraldaketa hau posible egin alizateko, baina horrelako neurriak adibidez, ba, aitatasun eta amatasun baimenak bardinak izatea, banatu ez izanak, bueno, ba, gauza horiek lagungarriak izan dira gure aurretik doazen beste herrialde horietan, ezta? Iruitzagatzu emakunde euskal gizartaren aurreti doiala, ala atzati doiala, ez gizarte aurreti doiala emakumezkeo eta gizonezkoen arteko berdintasun kontuetan? Bueno, nik uste dut sortea dugula bizigaren herrian bizitzagatik, uste dut gizartea nahiko sensibilizatua eta kontzientzia aldetik, bueno, berdintasunaren aldeko kontzientziazioa ere oso handia dela, ez? Eta hori aberasgarria da gizartearentzat, instituzioarentzat eta danontzat, ez? Lehen aipatu dudan bezala, berdintasunerako legearen ebaluazioa duela gutxi aurkeztu dugu, eta hor argi azaltzen da, agertzen da, ikusten da, gure gizartea kontzientziatu eta sensibilizatua dagoela, eta hori benetan lagungarria da bene behar den eraldaketa lortu alizateko. Uste dut erakundeak bakarrik, edo emakunde bezalako erakundeak bakarrik naiz eta ba, izugarrizko lana egin, ba, denporan zehar mantendu den instituzio bat izan eta hainbat proiektu ba, martxan jarri urteetan zehar, ba, hori ez da, hori bakarrik ez da nahikoa, ez? Euskadi mailan uste dut zerbait lortu baldin bada, izan da, ba, mugimendu feminista horre gondalako, gizartea gero eta kontzientziatuago eta sensibilizatuago dagoelako, uste dut danok bultzatu behar dugula, bakoitzak bere gure eremutik, ba, bultzatu behar dugula helburu hori lortzeko, ez? Zelako harremana dauzkatzu, gizarte mugimenduekin, talde feministekin, zera bueno, emakundetik? Bai, bueno, ba, saiatzen gara alden eta harreman onena eukiten, ez? Baina egia da, ba, bakoitzak gure arloa dugula, ez? Batzuk ba, instituzioa gara, beste batzuk ba, gizartearekin eta gizarte mugimenduekin, baina nik uste dut bakoitzak gure nortasuna galdu barik ba, badaudela helburu amankomunak eta, bueno, eta uste dut funtsezkoa eta ezinbestekoa dela bardinak direzen eta ditugun helburu hoiengatik ba, elkarlanean aritzea, naiz eta esan dodan bezalak ba, bakoitzak bere eremua eduki eta bere nortasuna galdu barik, baina badago aukera hori, ez? Eta argi dago, martxoaren 8a, emakumeen nazioarteko eguna, edo azaroen 25a, indarkeria matxistaren kontrako eguna, bueno, gero eta presenteago garela edabietan, gero eta, bueno, ekimen gehiago eitzen diela horren bi fetxa horren bueltan, urtean zehar baitxabe.
Baina, hain justu bezer iristen den dotzazu, martxoaren 8an bueltan, bueno, hasi gara entzuten, ez? Talde feministetatik eta emakumeen grebak eta olako ekimenak, eta ez dakiz zela hartzen dituzuen olakoak. Bueno, ba, horrelakoak adibidez, ba, Islandian duela urte asko egin ziren, ez? Eta horrelako grebaen ondoren, ba, aldaketak lortu dituzte euren herrialde horietan, ez? Orduan, bueno, ba, badaude mugimendu, osea, ba, badira, ba, mugimendu feministatik planteatutako hainbat ekimen, ba, nik uste dut gaia ba, maiganean jartzeko eta aldaketa bat behar beharrezkoa dela berriro adierazteko, ezta? Eta bueno, ba, ba, batez ere bueno, ba, deigarri edo ez dakit atentzioa deitzeko, ez? Oraindik bagian gai hauei buruz ba osnarketa sakon bat egin ez dutenen artean, ez? Eta batez ere adierazi bueno, ba, berdintasunaren alde lan egiteak ba, gizarte osorako onura dela eta bueno, ba, ba, bide horretatik lanean jarraitu behar dugula, ez? Lehen aipatu duzu, ez? Emakundeek 30 urte bete ditu, gauza asko aurrerapen bueno, desentekoak ondixak egin die, berdintasunen alorrian asko dago egiteko oraindik. Baina, eta gizondu zen beha aipatu duzu, ez, gizonezkoak eta mutikoak, ez, pixka gaztetxoak, eta izan be, gaztetxoen artian eta ikusten die, jarrera matxistak, oso deigarrixak dienak, ez, ez dakit hori detektau dutzen duzuen emakundetik, eta alor horretan konkretuki lan egiteko ekimen zehatzik badaukazuen. Bai, bueno, badaude hainbat ikerketa gazteen inguruan, eta bar, duela urte gutxi, ba, Mariluz Estebanek eta bere taldeak unibertsitateko irakasleak egindako baten, bueno, argi adierazten zen, ba, aniztasun handia dagoela gazten artean, badaudela batzuk berdintasunaren aldeko konpromiso sendo bat dutenak, ba, formakuntza sakon bat dutelako, eta bar beste batzuk esain beste, euren artean eba kontraesanak edo, bueno, hor argi dago lanean jarraitu behar dugula, funtsezkoa dela gazteekin eta bueno, ba, lanean jarraitzea, hainbat proiektuekin, barneratu dezaten, harremanak berdintasunean, autonomian, askatasunean, oinarrituta egon behar direla, ez? Eta zentzu horretan badago programa bat, beldur barik izeneko programa bat, hor guk bultzatzen dugu, guk antolatzen dugu, baina hiru foru aldundietako laguntza dugu, parte hartzen dute programan, Eudel ere, Euskal Udalen elkarteak ere parte hartzen du, eta batez ere helburua da hori, emakumeen kontrako indarkeria ekiditea, gazteen prebenitzea, gazteen artean, alde batetik neska gazteekin lan egiten dugu, bueno, ba, alduntzerako tresnak eskainiz, eta beste alde batetik ba, mutikoekin ba, maskulinitate eredu horiek bueno, ba, zalantzan jartzeko, eredu berriak planteatzeko, eta azken finean ba, jarrera aktibo bat eduki dezaten emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikitzeko, ez? Eta bueno, hor ba, ja, 9 urte lehiaketa adibidez programa horren inguruan hainbat lan egiten dira, eskoletan, webgune bat dago, horre hilabete bakoitzan bueno, ba, gai bat jorratzen da, baina hor dago ikusentzunezko lehiaketak, bat oso ospetsua dana, aurten Eibarren ospatu da topaketa, eta bueno, ba, hor emaitza onak lortzen ari dira, eta ikusten ari garena, ja genekien, baina da, gaztekin lan egiten danean, bueno, ba, aldaketak emaitza lortzen dira, emaitza lortzen dira. Denboraz, kanpo gabitzen, bai. Azkenengo kontu bat labur zela ikusten duzu Alemanian hartu dien bueno, ekimen batzuk, ez, legez arautzeko, emakumezkoak, enpresetan, bai. Bueno, maila bereko gizonezkoen soldatak eta ezagutzeko, bai. Horik, posible da hemen? Bai, bueno, gure kasuan guk ez dugu horren inguruan eskumenik, baina argi dago soldata arrakala, emakume eta gizonen arteko soldata arrakala errealitate badala, eta horren aurrean, bueno, ba, zerbait egin behar dugula. Ez da berez konponduko ematen den errealitate gordin hori. Orduan, bueno, ba, gardentasunaren inguruko aldeko legeak, edo Islandian hartu den bezalako erabakia, bueno, ba, lagunduko dute,
egoera hau konpontzen. Bueno, bortxelako dugu, ordu erdi jardun dugu berbetan, emakume eta gizonezkoen arteko kontuen inguruan, eskarrik asko izazkun landai da, emakunderen berri eta bueno, kontuen berri emotarren eta hurrengo batera arte. Eberta. Eta zuide ikusentzuleok eskarrik asko horretarren gu datorre martitzenian itzuliko ga, beste konbidatu batekin, ordura arte, ondo segi.